Kide eta lagun estimatuak. Covidak munduan eragin dauen aldaketa bizitzen ari gara dagoeneko. Pandemiari aurre egiteko hartutako neurri guztiak gizartea eta ekonomia aldatu dauen. Eta osasuna bilakatu da lehentasuna. Noski, kontestu honetan, Fagor taldeko kooperatibak ere, hauen eragina jasatzen ari gara dagoeneko. Eta pizkanaka normaltasunera bueltatzen, eta segurtasun guztiarekin ari gara prozesu hau bideratzen. Egoera honetan, maiatzerako aurreikusitzeak euskan batzar nagusiak ustelera atzeratu dira. Eta horrekin batera, aztergai genituen ordainsari sistema berriarekin lotutako gaixak ere atzeratu dira, bereziki egoera honetan ez direlako baldintzak ematen gai hau patxadaz eztabaidatzeko. Egoera ezoiko honetan, ezoiko batzarrak egitea proposatzen da. Kooperatiba bakoitzak ezaugarri propioa dituenez, bere ezaugarri propiotara egokituko da batzar nagusia. Aurreratzen dotzuet, kooperatiba handixak eta ertainek baliozko eraketarako gutxieneko bazkide kopurua bilduko dituela bere batzarretan, batzar nagusiak, batzar murriztuak bilakatuz, eta era horretan pertsona asko batzeko dauzen arazoak ekiditeko bide bat izan. Batzar informatiboetan emango zaizue informazioa gai zerrendako puntu guztiena, parte hartzea sustatzeko eta bozketa egiteko. Era berean, aurreratzen dutzu baita ere, kooperatiba batzuk era telematikoa ere eskainiko dutela hitzaldi informatibo hauek egiteko. Eta batzar murriztuak itxera doiazen kooperatiben kasuetan, bazkideek gai zerrendako puntu guztiak bozkatzeko aukera izango daue, batzar nagusia aurretik eta hitzaldi informatibo guztiak. Jakinarazi hurrengo egunetan kooperatibak 2020ko batzar nagusien inguruko ze formato erabiliko dauen eta ze prozedura eramengo dauen jakinaraziko dotzuela. Eta bukatzeko Fagor taldeko kooperatiba guztien elkarlana eta batez bere bazkideen konpromisoa eta parte hartzea beharrezkoa izango dela kontestu honetan. Erronka importantea dauzkagu, bai epe motzean eta baita ere epe luzean, eta elkartasunetik eta elkarlanean gai guzti hauek aurre egiteko gai izango gara. Besterik ez, hitzaldi informatiboetan parte hartuko duzuelakoan, segi zuen buruak zaintzen orain arte egin duzun bezala.